Jon Altuna es vicerrector académico de Mondragón Universitatea y desde 2007 ha sido miembro de la Junta Rectora de Mondragón Universitatea y de la Escuela Politécnica Superior. Altuna llevó a cabo sus estudios de Ingeniería Técnica Industrial en la Escuela Politécnica de Mondragón y después realizó el doctorado en la Facultad de Edimburgo. Iñaki Larrea cursó sus estudios en Mondragón Universitatea y ahora es profesor e investigador en la Facultad de Humanidades y Ciencias de la Educación de Mondragón Universitatea, donde se especializa en las herramientas de estudio y en la educación de las niñas y niños. Beraz, gehiago luzatu gabe, beraiei emango diegu hitza, Jon Iñaki, zuena da holtza, txalo bero bat. Mundua aldatzen ari dela ezin dugu ukatu. Erlazionatzeko moduak aldatu dira. Lan egiteko modua, kontsumitzekoa, aisialdia. Erronkaz beteriko eszenatoki bat aurkezten digu etorkizunak, gure belaunaldiek ebatzi beharko ditugun erronkaz beterikoa. Horretarako baina, aurreko belaunaldiak baino prestatuago egon beharko gara etorkizunekoak. Ez ziguten esan, erraza izango zenik. Egunon eta eskerrik asko gaur hemen gurekin izateagatik. Mondragon Unibertsitatearentzat une berezia da gaurkoa. 75 urtetako historian zehar, gure unibertsitateak erakutsi du gizartearen aldaketei aurre egiteko gai izan dela. Baino behar bada, gizakiaren historian eraldaketa handienaren lekuko izaten ari gara. Eta ondorioz, Mendeberri 2025 proiektua abian ipini dugu. Izan ere, gizartearen etorkizuneko 21. Mendeko gizartearen erronkei aurre egiteko prest eta gogotsu dauden pertsonak hezi eta trebatu nahi ditu. Une hau, aprobetxatu nahiko nuke baita ere berrikuntza prozesu honetan lanean ari zeraten eta eguneroko jardunean lanean ari diran lankide guztiei, ikasle eta kolaboratzaile guztiei. Ta nola ez, une hau baita ere, aprobetxatu nahiko nuke, hemen gaur gurekin egon ezin diren lankide eta lankide hoiei ere. Guztiei esker, gaur da hau proiektu hau errealitate. Nolabait esateko, Mendeberri 2025 eta lehen ere entzun dugu Xabierren eskutik, Mendeberri 2025 hezkuntza unibertsitate ikasketen eraldaketa prozesu moduan ulertzen dugu. Azken baten, iruditzen zaigulako gizartearen ziurgabetasun eta lanbideen egoera aldakorrei aurre egiteko, gure ikasleak bere eremu profesionaletan jarrera eraldatzailea izan beharko dutela. Eta horrek ezinbestez, hezkuntza sistema osoari, hezkuntza ereduari eta ikaskuntzari beste begirada batekin begiratzea eskatzen du. Unibertsitateok datozen urtetan agian orain arte bizi izan ditugunak baino aldaketa handiagoak biziko ditugula uste dugu. Hori bai, hori horrela esan da ere, unibertsitatearen misioa asko ez dela aldatuko ziur gaude. Hala nola, jarraituko dugu justizia soziala eta garapen sozioekonomikoa bultzatuko duten gazteak prestatzen, hiritar kritikoak prestatzen. Eta bestalde, ikerketaren bitartez mundu hobeago bat izateko ezagutza sortzen. Baina hori bai, misio hau aurrera eramateko, iruditzen zaigu testu ingurua asko aldatuko dela. Azkeneko urtetako aldaketa hauen adibide dira nolabait esateko hemen azpimarratu nahiko nituzken pare bat. Kontuan hartzekoa da, unibertsitate lehenengo ordenagailu pertsonala, unibertsitatera orain dela 30-40 urte iritsi zela. Ni oraindik oratzen naiz, nire ikasle garaian, eta gero ondoren irakasle garaian ere, nola partekatzen genuen lehenengo ordenagailu pertsonalora. Azpimarratzekoa da baita ere, ikasleen mugikortasuna modu orokor baten Europan Erasmus programarekin orain dela 40 urte sortu zela. Internet sortu zela 30 urte bete dira.
eta lehenengo internet bidezko online unibertsitatea, alegia Kataluniako UOC Unibertsitatea, Xavier fundatzaileetako bate izan zena, orain dela 25 urte sortu zela. Gertuago, Boloniako aldarrikapenak 20 urte betetzen ditu aurten. Eta lehenengo sare sozialaren sorrera, orain dela 15 urte gertatu zen. Eta gerturago etorrita, azkeneko orain dela 7 urte sortu zen MOOC-en fenomenoa, eta azkeneko bizpairu urteetan ere, unibertsitate eredu disruptibo berrien sorrera ikusten ari gara. Hala nola, Minerva, 42 Paris, Singularity, University bezalako. Datu batzuk ematearren. Gaur egun, Espainiako estatuan 87 unibertsitate daude. Bueno, gaude, esango nuke. Hoietatik, ia erdiak, 30 urte baino gutxiago ditu. Une honetan bertan, Espainiako estatuan 2500 gradu eta 3500 master eskaintzen dira. Eta esan behar da, Bolonia abian ipini zenetik, ikasleen karrera tradizionaletan matrikulatu den ikasleen kopurua 130 jetxi baldin bada ere, lehen existitzen ez ziren karreretan bikoiztu eginda ikasle kopuru. Mugikortasunari dagokionez datu batzuk. 2015. Ikasturtean munduan 4 milioi pertsonak egiten zituzten unibertsitate ikasketak bere herrialdetik kanpo. 1975. Urtearekin alderatuz, 5 aldiz gehiago. Eta 2025. Kopuru hori 5 milioietara igoko dela aurrikusten da. Baina fenomeno hori ez da beste herrialde batzutan gertatzen dena. Mondragon Unibertsitatean gaur egun 30 nazionalitate ezberdinetako ikasleak dauzkagu. Eta kopuru hori hurrengo urtetan hazi egingo dela aurrikusten dugu. Testu inguru hori kontutan hartuta 2014-2015 ikasturtean design thinking metodologia erabiliz gure etorkizuneko hezkuntza proiektuaren ardatzak definitu genituen. 6 ardatz. Multikomunikazioa, hizkuntza eta teknologiak erabiliz kultura ezberdinetako pertsonekin komunikatu ahal izatea, identitate eta helburuak, norberak bere burua ezagutu eta hobetzeko dauzkan aukerak ezagutzea, munduko herritarra, norberak bere sustraiak ezagutu, baina munduko erronkak bere egiten dituena, ikastun malgua, aldaketa eta berrikuntzarako jarrera positiboa daukana, eta ziurgabetasun egoeretan lan egiten dakiena, ikastun aktiboa, norberak bere ezagutza prozesuaren protagonista bihurtzen dena, bere ezagutzeko estrategiak ezagutzen dituena, eta bizitza guztirako ikastun bihurtzen dena, eta nola ez azkenik pertsona kooperatiboa, komunitate baten parte sentitzen dena, eta bere jarduera lankidetzan oinarritzen duena. Ondorioztatzen denez, gure hezkuntza proiektuaren eraldaketa handi baten aurrean planteatzen gara. 2025 unibertsitatera etorriko den, eta dagoeneko T belaunaldi bezala ezagutzen den horrek, bere etorkizunean lanbide batean besterik gabe aritu baino, bere esparru profesionalean gertatzen diren aldaketei modu proaktiboan aurre egin beharko dio. Ez modu proaktiboan, baizik eta bere lanbidea eraldatu egin beharko dio. Ikuspegi tradizionalean, unibertsitateak sektore profesionaleko beharrak izan ditugu omugan, kompetentziak alegia. Tanik esango nuke, azkeneko urtetan, pauso garrantzitsuak eman ditugula esparru profesionaleko kompetentzioen garapenean. Baina ezik eta ikuspegi berri honetan, ezaugarri profesionalen maila berean ipini nahi ditugu ezaugarri pertsonalak, alegia eraginak. Nolabait esateko pertsonari zutik egoten eta ibiltzen laguntzen dioten bi hanka dira ezaugarri pertsonalak eta ezaugarri profesionalak. Beraz, ezaugarri pertsonalak eta ezaugarri profesionalak pertsonarengatik bana ezinak diran bi elementu dira.
Eta Mondragon Unibertsitateak ondorengo 7 ezaugarri pertsonal ikasleen 7 ezaugarri pertsonal hauek definitu ditu. Sortzaile eta eraldatzailea, kontziente eta konprometitua, bizitza osoan ikasle, begirada globala, kritiko eta analitikoa, resilientea eta kooperatiboa. Hauek, ezaugarri pertsonal hauek izango dira, gure ikaste prozesu guztiak gidatuko dutenak. Mondragon Unibertsitateak bide horri bat definitu du. Eta bide horri honen arabera, datorren ikasturtean gradu berri bat martxan jarriko dugu eredu honekin, eta lau gradu, beste lau gradu, birmoldatuko ditugu baita ere eredu honen arabera. Eta pixkanaka masterretan ere eredu hau garatzen hasiko gara. Iazko ikasturtean Mondragon Unibertsitatea osatzen dugun lau fakultateek, bakoitzak bere titulazioaren baitan definitu zuen bere pertsona eta profesional eredu propioa, bere ezaugarri propioak. Eta urtengo ikasturtean, datorren ikasturtean abian ipiniko ditugun titulazioen diseinu, oinarrizko diseinuak garatzen gabiltz. Baina Mendeberri 2025, esan nahiko nuke etengabeko hobekuntza prozesu bat baino, benetan eraldaketa, hezkuntza eraldaketarako prozesu moduan ulertzen dugula. Hori bai, gure unibertsitatean, unibertsitate kooperatiboa izan da, oso garrantzitsua da, fakultate bakoitzak eta titulazio bakoitzak bere esentzia mantentzea, eta baita ere aldaketarako erritmo eta sakontasunak errespetatzea. Baina bide batez, esan behar dugu, Mendeberri 2025 bizitzen ari garela unibertsitate kohesiorako elementu nagusi bezala. Bagian, 2000-garren urtean jatorrizko Mendeberrikin bizi izan genuen moduan. Labur-labur aipatzearen, hezkuntza proiektu honetako eredu kurrikularrak hiru proposamen nagusi ditu. Alde batetik, egitura modularra eta prestakuntza ebaluazioa, bigarrenik, ikaskuntzaren pertsonalizazioa eta malgutasuna eta hirugarren disiplinartekotasuna eta ikasketa esperientziala. Hasi gaitezen ba, labur proposamen bakoitza azaltzen. Lehenengo proposamena egitura modularra eta prestakuntza ebaluazioa da. Egitura modularra aipatzen degunean, nolabait esateko, eredu berri honetan ikasketa planak ikasgaietan oinarri edo disiplinen arabera antolatzeari utziko diogu. Izan ere, eta lehen Xabier baita aipatu duen bezala, ikasgaiak edukien kontenedore bezala ulertzen ditugu, eta eredu berri honetan eredu nolabait edo unitate akademiko malguagoak behar ditugu. Unitate akademiko malgu hori modulua izango da. Zer dago modulu baten barruan? Unibertsitatearen barruan eta unibertsitatez kanpo garatuko diran ikaste aktibitate guztiak daude modulo baten baitan. Unibertsitate barruan garatzen diren ikaste aktibitateen baitan, hor dauzkaguna da presentzia nabarmena izango dute metodologia aktiboek, eta batez ere erronketan eta arazo eta proiektuetan oinarritutako metodologiak. Eta unean-unean emango ditugu baita ere edukien transmisiorako seminario eta klase magistralak ere. Unibertsitatez kanpo gertatzen diren ikaste aktibitateetan, metodologia aktiboek ere pixu nabarmena izango dute. Hala nola, lana eta ikasketa partekatzen duten ikaskuntzak, edo praktikumak, edo zerbitzu ikaskuntzak. Eta hemen ere, unean-unean edukien transmisiorako seminarioak eta klase magistralak antolatuko ditu. Baina moduluak badu baita ere beste helburu bat. Eta beste helburu hori da hain zuzen ere ikasleen taldelana eta irakasleen taldelana bideratzea. Eta hor, esan behar da, moduluaren baitan ikasleak taldeka antolatuko ditugula eta ikaste aktibitateak taldeka garatuko dituztela. Ez hori bakarrik, baizik eta koirakaskuntza ere bideratuko dugula. Orokorrean, bi eta gehienez hiru irakaslek parte hartuko dute moduluaren diseinuan, moduluaren garapenean eta modulo horri dagozkion ikaste emaitzen ebaluazioak. Horrez gain, ikasleek baita ere izango dute tutore edo coach baten figura, non ikaste prozesuan edo garapen pertsonalean lagunduko dioten. Era berean, Mendeberri 2025ek unibertsitate ikaskentak diseinatzeko paradigma berri bat proposatzen digu. Hau da,
Kurrikuluma eta ikasketa plana diseinatzen hasi aurretik, erdigunera ekarriko ditugu, berriro ere, lehen aipatu ditugun ikaslearen 7 ezaugarri pertsonalak. Erdigunera ekarri eta galdetuko diogu gure buruari, ea zein diran hezkuntza proposamen egokienak lehen aipatu ditugun sortzaile eta eraldatzailea, pertsona kooperatiboa edo kritiko eta analitikoa lantzek. Hezkuntza proposamen horiei ezaugarri kurrikularrak deitu diegu. Eta hemen dauzkazue, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako graduetan eta enpresen administrazio eta zuzendaritza graduan une honetan definitu ditugun ezaugarri kurrikular batzuk. Bizpairu aipatzearren, aipatuko nituzke, ba hemen daukaguna hezkuntzako graduetan diseinatu dugun garapen pertsonalaren proiektua edo unibertsitate bizi proiektua edo irakurketa proiektua adibidez. Enpresen administrazio eta zuzendaritza graduan aldiz, bizpairu aipatzearren, daukagu hemen ikasle bazkide proiektua, nazioarteko esperientzia proiektua edo enpresa esperientzia dual proiektua. Behin ezaugarri kurrikular hauek definituta dauzkagula, beste aldetik tituluan, diseinuan, lanean dabiltzan taldeak sektore profesionaletik eta nola ez, disiplina akademikotik dauden behar eta azkeneko tendentziak ekarriko dituzte. Eta bi elementu horiek uztartuz, ezaugarri pertsonalak eta sektore profesionaleko eta akademiako beharrak eta tendentziak erdigunera ekarriz, 4 urtetako ikasketa plan bateko moduluen definizio eta distribuzio bat egingo dute. Ez hori bakarrik, baizik eta tituluen diseinuan lanean ari diran pertsonak, azken baten tituluaren narratiba bat osatuko dute. Eta narratiba horrek moduluen sekuentziazio bat eta moduluen poskera bat ahalbidetuko du. Moduluak 10-12 kredituko unitateak izango dira lehenengo zikloan. Alegia, lehenengo eta bigarren mailan. Eta 15 kredituko unitateak izango dira bigarren zikloan. Alegia, 3. Eta 4. Mailan. Denborari dagokionez, moduluak 5+1 eta 7+1 astetako sekuentziaz osatuta egongo dira. 5+1 edo 7+1 astetako sekuentziaz. Non 5 edo 7 lehen aste horietan, moduluari dagozkion ikaste aktibitate guztiak gertatuko dira. Eta ondoren, etenaldi bat egingo dugun, 1+1 aste horretan, eta 1+1 aste horretan, moduluko ikaste aktibitateen edo ikaste emaitzen ebaluazio bat egingo dan. Autoebaluazioa, heteroebaluazioa eta koebaluazioa. Astebete hortan baita ere gertatuko da ikaslearen ikaste prozesuarekiko hausnarketa eta ebaluazioa, tutore edo coacharen bitartez. Ba, hauxe da nolabait planteatzen dugun antolaketa kurrikularra. Aipatu bezala, ebaluazioak eredu honetan papel zentrala dauka. Papel zentrala dauka. Zeren, ebaluazioa ikaskuntzaren parte dela ulertzen dugu. Ebaluazioa ikaskuntzaren tresna dela ulertzen dugu. Eta ondorioz, ezinbestez ikaskuntza prozesuaren baitan txertatuta egon behar. Baina, bigarren aspektu bat ere oso importantea da. Hezkuntza paradigma berri honetan, ez gara soilik arduratuko sektore profesionaleko kompetentzien eta ikaste maitzan ebaluazioaz, baizik eta ezaugarri pertsonalen alegia eraginen ebaluazioaz ere arduratuko gara. Baina gai hau nire lankide Iñaki Larreak gero azalduko dugu. Bigarren proposamena pertsonalizazioa eta malgutasuna da. Pertsonalizazioa ulertzerako garaian, pertsonalizazioa ez dugu ulertzen individualizazio edo segmentazio terminotan. Pertsonalizazioa ulertzerako garaian, ikaslea bere ikaskuntza prozesuaren protagonista bihurtu nahi dugu. Azken baten, ikasleak bere ikaste prozesua proiektu pertsonal bezala bizitzea nahi dugu. Eta proiektu pertsonal bat bizi duen momentutik, pertsonalizazioa gertatuko da. Bide hortan, edo modu horretan, ikasleak autonomia, nolabait bere ikaste prozesuan autonomia garatuko du, eta autoerregulazioa ere. Eta horiek funtsezko tresnak izango dira beretzat bizitza guztian ikasten jarraitzeko. Zein estrategia jarriko ditugu abian pertsonalizazioa garatu ahal izateko? Bueno, alde batetik,
proposamen edo prestakuntza proposamen malguak eta askotarikoak. Ikasleak, eta lehen Xabier baita aipatu duen bezala, ikasleak aukeratu ahal izango du bere interes eta ezaugarri pertsonalen arabera modulo bat garatzeko moduak. Ne? Bai, ibilbide akademikoaren bitartez, online ikaskuntzaren bitartez, atzerriko esperientziaren bitartez, unean unean modulo bakoitzak bere aukerak emango dizkio ikasleari eta ikasleak bere ibilbide ikaskuntza ibilbide propioa eraiki beharko du. Formakuntza formala eta ez formala baterat. Era berean, bigarren estrategia nagusiena ikaskuntza autonomorako baldintzak sortzea izango da. Eta hemen tresna nagusia ikaste kontratua izango da. Hau da, ikasleak lehenengo mailatik ikaste kontratu bat izango dute, eta ikaste kontratu hori izango da bere lau urtetan ikaskuntza prozesu guztia bideratuko duen. Pertsonalizazioan ezin dugu ulertu gaur egun digitalizazioak, pertsonalizazioa ez dugu ulertzen, digitalizazioak ekartzen dizkigun hainbat fenomeno barneratzen ez baldin baditu. Eta hoien artean kontutan hartzekoak dira adibidez ikusentzunezko teknologiak sortzen dituen aukera berriak. Flip classroom, errealitate areagotua, errealitate virtuala bezalako fenomenoak, sare sozialak, espazio sozial edo espazio kolaboratibo virtualak, guzti horiek dira nolabait pertsonalizazioan lagunduko duten elementuak. Eta ez hori bakarrik, online ikaskuntza ere digitalizazioak online ikaskuntza eta ikaskuntza hibridoa ekarriko du. Hau da, nahi deguna da, gure ikasle guztiek, edo online ikasketekin, edo MOOC-en bitartez, mikrokredentzialak, guzti horiek bateratuz, nolabait gure ikasle guztiek gradua amaitzen dutenerako ikaskuntza hibridoarekin esperientzia bat izatea nahiko genu. Eta amaitzeko, hirugarren ezaugarri edo proposamena, disiplinartekotasuna eta ikaskuntza esperientziala dira. Disiplinartekotasuna garatzeko funtsezko hiru estrategia hauek abian ipiniko ditu. Alde batetik egitura modularra, eta lehen aipatu dugun bezala, modulu baten baitan ikasleak disiplina edo arlo ezberdinetako edukiak barneratuko dituzte eta arazo konplexu bati aurre egingo diote edukioien integrazioari esker. Bigarren estrategia koirakaskuntza izango da. Disiplina edo arlo akademiko ezberdinetako irakasleak jarriko ditugu elkarlanean moduluak diseinatzen eta moduluak garatzen. Bakoitzak bere disiplinatik dakartzan edo dakarren perspektiba edo ikuspuntuarekin. Eta hirugarren estrategia modulo interdisiplinarrak disiplinarteko moduluen garapena izango da. Hemen bilatzen duguna da Mondragon Unibertsitateko, baina baita ere Mondragon Unibertsitatez kanpoko beste unibertsitateko disiplina ezberdinetako eta titulu ezberdinetako ikasleak batean lanean jartzea. Bakoitzak bere titulazioko ikuspuntuarekin eta bakoitzak izan duen ibilbidearen perspektiba hori erronka batera ekarri dezaten eta nolabait esateko mundu errealean biziko duten situazioak unibertsitatera ekarriz. Eta bukatzeko, aipatu nahiko nuke ikaskuntza eksperientzialak Mendeberri 2025 proiektuan izango duen protagonismo edo garrantzia. Horretarako, funtsezko lau estrategia hauek abian ipiniko ditugu. Alde batetik, formazio duala, eta formazio dualean kalitatezko formazio dual eredu propio baten aldeko apustua egiten dugu, non ezaugarri profesionalak, kompetentziak garatuko ditugun, baina era berean izango dan espazio oso garrantzitsua pertsonaren garapenerako. Hau da, ezaugarri pertsonalak garatu alizateko. Bigarren estrategia nazioartekotasuna da. Eta nazioartekotasuna ikaslearen mugikortasunaz haratago ulertzen dugu. Gaur egun, gure graduko ikasleen 145ak atzerriko esperientzia bat izan du, bataz besten gradua amaitzen duenean. Bueno, datozen urtetan eredu edo kopuru hau handituko dela aurrikusten dugu. Baino esaten duan bezala, nazioartekotasuna ez da bakarrik ikasleen mugikortasuna. Nahi deguna da, moduluetara
disiplin arteko edo kultura arteko testu inguruak kartzea moduluen garapen. Hirugarren estrategia nagusia, ekimen komunitarioa eta soziala izango da. Honekin lortu nahi duguna da gure ikasleak gizarteko erronkekin konexioan jartzea. Bai, gertuko gizartearen erronkekin, baino baita ere urruneko gizarteetako erronkekin ere. Eta kasu askotan gure ikasleei betaurrekoak, gure gizarteko betaurrekoak kendu araziko diogu eta urruneko errealitateak beste modu baten ikusi dezaten erakutsi. Eta azkena, eta laugarren estrategia, ekintzailetasuna eta berrikuntza da. Ulertzen dugulako ekintzailetasuna eta berrikuntza direla lehen aipatu ditudan zazpi ezaugarri pertsonal horiek garatzeko estrategia edo pisu handia daukan estrategia bat dela. Eta hemen aipatzekoa da, adibidez, aurten ipini dugun modulo interdisciplinar bat, Changemaker Lab, modulo interdisciplinar bat, gure titulazio ezberdinetako ikasleak ekintzailetasuna eta berrikuntza proiektuetan lanean jarri ditugula. Bueno, ba, hauxe da, nolabait esateko, Mendeberri 2025 hezkuntza proiektu honen markoaren azalpen laburra, eta hemendik aurrera nire lankide Iñaki Larreak azalduko digu nola pentsatzen dugun ezaugarri pertsonal, alegia eragin horiek, ebalatzen. Beste gabe, Iñaki, zure hitza. Eskerrik asko, Jon, eskerrik asko guzti etortzeagatik, eta egunon. Bueno, nik orain arte aipatu dira, Mendeberri 2025en oinarriak zeintzuk diren, eta oinarri horiek garatzen ari gara gaur egun Mondragon Unibertsitatean. Garapen horien, edo garapen horren adibide bat ekarriko dizuet gaur, eta aurkeztuko dizuet zehazki eragin izena daukan proiektu bat. Eragin izena, agian izena ez da, ez dakit, komertzialena edo pomposoena, baina gure ustez ondo islatzen du guk geuk unibertsitatea ulertzeko daukagun modua. Iruditzen zaigu, unibertsitateak, eta lehen Aragai jaunak ere aipatu du, eragina daukala unibertsitateak ikasleengan, eragin esanguratsua gainera. Eta eragin esanguratsu hori aitortzen dugu, sakondu nahi dugu eragin horretan, ezagutu nahi dugu eragin hori, zergatik, ba, ikasleengan aldaketak ematen direlako unibertsitate garaian. Unibertsitateko urteak, lau urte gutxienez, etapa esanguratsua da, etapa gako bat da, pertsonaren garapenean, edo izan beharko luke gutxienik, eta zentzu horretan, iruditzen zaigu, eta hau ez da bakarrik guri okurritzen zaigun zerbait, bezik eta, adibidez, Paskarelak esaten du, ez? Ikasleengan aldaketa multidimentsionala ematen dela, ez? Orduan, guk nahi duguna da aldaketa multidimentsional hori ezagutu. Jakin zertan aldatzen direna ikasleak. Eta horretarako, ze esperientzia gako bizi dituzten ikasleek ere aztertu nahi ditugu. Zertarako? Hobetzeko. Jakiteko nola egin dezakegun gure eskaintza unibertsitarioa alik eta eraginkorrena ikasleengan eragin aberatsa izateko. Ikuspegi hori erabat lotzen da lehen komentatutako profil pertsonal eta profesionalaren ikuspegi horrekin. Alderdi profesionala garrantzitsua da, alderdi teknikoa garrantzitsua da. Ez diogu baliorik kentzerik nahi. Baina iruditzen zaigu, horrez gain, dimentsio pertsonalak ere izan behar duela tokia. Eta hori, ba, bueno, dagoeneko aipatu denez, nik bakarrik hori azpimarratu nahi dut. Eragin proiektuak aintzat hartzen duela profil pertsonal eta profesionala. Azken batean, profila osotasunean. Eta horrek, ikusi dugu, ikusten ari gara, aldaketak ekarri dituela metodologian, hitz egiten ari gara erronketaz, hitz egiten ari gara arazoetaz, kasuetaz, proiektuetaz, hitz egiten ari gara aldaketak ematen ari direla ere irakasle, tutore, coach, bidelagun, oraindik terminologian ba, bueno, badaukagu zer zehaztu agian, baina rolean badaude aldaketa batzuk, ematen ari dira aldaketa batzuk, eta ez bakarrik rol horretan, baizik eta ikasleek
irakasle, tutore, coach hoiekin eraikitzen dituzten harremanetan ere, ez? Orduan, hor ere aldaketak ematen ari gara, zer esanik ez espazioan, gure ustez profil pertsonal eta profesionalak aintzat hartzeak eskatzen du espazioak ere egokitzea, eta gauza bera ikaslearen ibilbideari dagokionez, ez? Eta hor ere pertsonalizazioa aipatu du dagoeneko Jonek, bueno, ikaskuntza hibridoa, online, presentziala, bueno, hor egon daitezken aukera ezberdinak ikasle bakoitzak bere ibilbidea eraikitzeko. Osea, adituek ere esaten dute unibertsitatearen eragina ez dela orokorra. Ikasle bakoitzarengan eragin ezberdin bat ematen dela, ez? Aldaketa ezberdina. Batzuk agian gehiago aldatuko dira edo gehiago garatuko dira esparru batean, beste batzuk beste batean, ez? Orduan, ikasle bakoitzak zentzu horretan logika dauka ikasle bakoitzak bere ibilbide hori eraikitzen joatea, ez? Eta hori esan da, iruditzen zaigu ebaluazioak ere aldaketak izan behar dituela. Unibertsitatea beste modu batean irudikatzen baldin badugu, iruditzen zaigu ebaluazioa ere beste modu batean irudikatu behar dugula. Ezin dugu lehengo lepotik, ez, jarraitu ikasleen ebaluazioa egiten. Iruditzen zaigu ebaluazioaren paradigma berri baten aurrean gaudela. Eta apur bat saiatuko naiz ideia hori azaltzen. Lehendabizikoa da, eta apur bat orain arte esandakoaren ildotik, ebaluazioa ez dela mugatu behar alderdi tekniko profesionalera. Ebaluazioak aintzat hartu behar du alderdi pertsonala. Eta hau ez da ere MU-ren okurrentzia bat, ez da gure unibertsitatearen okurrentzia bat. Hor ikusten duzu Bowman eta bere lankideen zita hori, eta hor hitz egiten da adibidez ezaugarri ez kognitiboetaz. Baina baldin bagoaz literaturara beste batzuk aipatzen dute adibidez ikaskuntza sozioemozionala. Beste batzuk berriz new basic skills terminoa erabiltzen dute. Beste batzuk 21. mendeko kompetentzietaz hitz egiten ari dira. Baina finean izen ezberdinarekin, baina orokorrean ideia nagusia hori da, ez garela mugatu behar alderdi profesionalera, baizik eta alderdi teknikoak ere baduela bere pisua, eta ebaluazioak ezinbestean aintzat hartu behar duela alderdi pertsonal hori ere. Ebaluazio paradigma berri honek ere ikuspegi aldaketa bat eskatzen du. Tradizionalki unibertsitatean ebaluazioaren fokua jarri dugu edo arretagunea jarri dugu ikasleengan. Ikasleak izan dira ebaluatu ditugunak. Ikasleak ebaluatzen jarraituko dugu noski, baina iruditzen zaigu ikasleei egiten zaizkien eskaintzak ere ebaluatu behar ditugula. Titulazioetatik eskaintzen duguna, metodologikoki, espazialki, nazioarteko esperientziak, eta abar, eta abar, ez? Hoiek guztiak ebaluatu behar ditugu, eta baita ere, unibertsitatea osotasunean. Eta hor ere, bizitza unibertsitarioarekin lotutako hainbat alderdi ere sartu behar ditugu. Orduan, ebaluazioaren bigarren ideia gako da, ez dugula bakarrik ikaslearengan jartzen arreta, baizik eta bere testu ingurua ere aintzat hartzen dugula. Orduan, ikaslea, titulazioak, unibertsitatea osotasunean ebaluatu nahi ditugula. Eta zergatik ebaluatu nahi ditugu guztiak? Ba, ebaluazioa ulertzen dugulako hobetzeko tresna bezala. Ebaluazioa ez da akreditatzeko soilik egiten. Lehen ere Jonek aipatu du, ez? Ebaluazioa ikaskuntza dela. Ba, ideia horretatik, ebaluazioaren bitartez, informazioa eskuratu nahi dugu, baina zertarako, hobetzeko. Eta hobetzeko alderdiak ez dira bakarrik ikasleengan kokatzen. Testu inguruak ere badu zer hobetu. Orduan, ebaluazioarekin nahi duguna da, lehen aipatutako elementu guztiak ebaluatu, hobetzeko. Eta bukatzeko ebaluazioaren paradigma ulertzeko moduarekin, iruditzen zaigu ebaluazioa ez dela mugatu behar bukaeran egiten den ebaluaziora. Hor ere, tradizionalki egin dena izan da bukaeran, ez, prozesuen bukaeran ikasleak ebaluatu. Baina hor, hobekuntzarako margena oso txikia da.
hor helburua gehiago kokatzen da akreditatzen edo egiaztatzen guk definitutako helburuak bete diren edo ez. Hemen planteatzen ari garena da prozesuan bertan kokatzea ebaluazioa, prozesuan bertan eragina alizateko, hobekuntzak txertatua alizateko. Eta apur bat ikuspegi horretatik jaiotzen da eragin proiektua. Eta eragin proiektua jaiotzen da bi helbururekin. Lehendabizikoa da, aztertzea Mondragon Unibertsitateko titulazioen eragina ikasleen profilean. Jakin nahi dugu, aztertu nahi dugu, gure eragina, badakigu badaukagula, ez? Baina ezagutu nahi dugu, aztertu nahi dugu, nolakoa den eragin hori. Eta ikaslearen profilean esaten dugunean, esango nuke ikasle bakoitzaren profilean ezagutu nahi dugula. Eta hildo horretatik, profila ez da irteera profila soilik. Ulertzen dugu, aztertu behar dugula profil hori unibertsitatera sartzen diren momentutik eta irteten diren momentura arte. Hortaz, nahi dugu profil hori nola garatzen den ikusten joan, aztertzen joan. Horrek, iruditzen zaigu, baimenduko digula informazioa eskuratzen nahiko lagungarria izan daitekena profil horretan hobekuntzak txertatzen edo ekarpenak egiten joan alizateko. Ez? Eta bestetik, hori apur bat eraginen azterketari dagokionez, baina lehen ez esan dugu, ez? Jakin nahi dugu zertan aldatzen diren ikasleak, baina baita ere nola iristen diren aldaketa multidimensional hoiek egitera, ez? Horregatik, nahi dugu jakin zeintzuk diren modu eraginkorrenak edo modu garrantzitsuenak ikasleengan eragina alizateko, ez? Eta hor ere iruditzen zaigu datu ezberdinak jaso ditzakegula. Ikasle batzuentzat agian esanguratsua da, ez dakit, enpresa edo erakunde batean ematen duten denbora, ez? Lehen ere aipatu da hor formazio duala. Ba, agian enpresa horretan egondako denbora, mugarri izan da bere eraginen edo bere profilaren garapenean. Beste batzuentzat agian nazioartera joatea edo beste batzuentzat agian ikuspegi metodologikoki egindako lana edo tutoreekin eraikitako harremana. Orduan, guk nahi duguna da hoiek guztiak aintzat hartu, aztertu, ikusi zeintzuk diren estrategiarik eraginkorrenak, hortik hobekuntzak proposatu ahal izateko. Hori esan da, goazen apur bat orokorretik, ez? Hau ikuspegiari dagokionez zen, hau gehiago edo orain hemendik aurrera gehiago saiatuko naiz hori nola gauzatzen ari garen azaltzen. Printzipioz, zer ebaluatu nahi dugu ikasleak eta ikasleren baitan lehen aipatutako ezaugarri horiek. Izaera kooperatiboa, kontziente eta konprometituak diren, kritiko-analitikoak, sortzaile eraldatzaileak, bizitza osoan zeharreko ikastuna, begirada globala, erresilientea, lehen aipatutako eraginak edo izango lirateke ikasleengan ebaluatu nahi ditugunak eragin proiektutik. Eta horrez gainere, ez gara mugatzen ikasleen ebaluaziora, baizik eta nahi dugu ikasleen testu inguruare ebaluatu. Hortaz, ezinbesteko ikusten dugu unibertsitatea, bera, osotasunean, eta titulazioak, titulazioetatik egiten den eskaintza ere aztertzea. Badakigu, titulazio bakoitzak, ia irakasle bakoitzak ere, baduela bere egiteko modua, bere kultura propioa. Orduan nahi ditugu titulazioak ezaugarritu. Atera zeintzuk diren titulazio bakoitzean egon daitezkeen gakoak. Eta hoiek ere, ebaluazioaren bidez, nahi duguna da informazioa eskuratu, feedbacka emateko, eta hobekuntza emateko. Feedbacka ez bakarrik titulazioetako lankidei, baizik eta baita ere ikaslei beraiei ere, euren profilaren eraikuntzaren jarraipena egin ahal izateko. Eta noiz ebaluatu nahi dugu? Lehen esan bezala prozesuan kokatzen dugu. Ez dugu kokatzen guztia laugarren mailan bukatzen direnean, hau da zuen irteera profila. Aldarrikatzen duguna da, prozesuan zehar kokatutako ebaluazioa lehen aipatutako hiru dimentsio hoiei dagokienez. Ikaslea, unibertsitatea, titulazioa. Horregatik, gero ikusiko dugun bezala, ikasleak unibertsitatera sartzen direnean ere,
ebaluatu ditugu. Jakin izan dugu, edo identifikatu, saiatu gara identifikatzen, zein den gure ikasleen sarrera profila. Bai, ikasle konkretuena eta baita ere ba, titulazioka. Zertarako? Balen Aragai jaunak ere aipatu du, ez? USB moduan ez ditugula sartu behar, ez? Eta nolabait egokitu behar dugula daukagun ikasleen profilera, ez? Bapur bat ideia horrekin planteatzen duguna da sarrera profil horren ebaluazioa. Gero egokitu ahal izateko daukagun errealitate horretara. Aurten gorpuzten ari gara proiektua eta lehen aipatu bezala ba, ikaslei dagokienez dimentsio asko daude. Guk abiarazi dugu proiektua hiru dimentsioen ebaluaziotik. Gure nahia da beste guztiak ere ebaluatzen joatea, baina momentuz garrantzitsua iruditzen zitzaigun prozesua edo proiektua abiarazten den momentu horretatik ekarpenak egiten joatea eta ekin diogu ikaslearen dimentsio kooperatiboa, sortzailea eta eraldatzailearen ebaluaziotik. Nundik edo ze ikuspegitik egin dugu ebaluazio hori? Ba, batez ere autoefikaziaren ikuspegitik. Hau da, autoefikazia izango litzateke ikasle edo pertsona batek gauza jakin bat egiteko bere burua hautemateko daukan modua. Beste modu batera esan da, guk ez dugu ebaluatu eragin proiektutik ikasleak noraino diren kooperatiboak, noraino diren sortzaileak edo noraino diren eraldatzaileak. Guk egin duguna izan da ebaluatu noraino hautematen duten euren burua gai kooperatzeko, sormenez jokatzeko edo eraldatzeko. Zergatik egin dugu hori? Ba, literaturak, adituek esaten dutelako autoefikaziatik edo autoefikaziak iragartzen duela gero benetan jokabide hoiek eman ahal izatea. Orduan, hori aprobetxatuz eta ikusita gure laginaren ezaugarriak ba, ikuspegi horretatik egin dugu ebaluazioa. Eta ebaluazio hori irudikatzeko, ez dakit hor dauden itemak ezagunak egiten zaizkizuen, behintzat mobiletik lehen eskatu dizuegun galdetegi hori bete baldin baduzue, hauek ziren, agertzen ziren itemak, ez? Hor ikusten dugu, sortzeko, eraldatzeko, kooperatzeko, ze eratako galderak, ez? Planteatzen ditugu, ez? Apur bat dimentsio hoiei dagokienez, ez? Hoiek pasatu ditugu, bueno, item hoiek dira adibide hutsa, asko zere item gehiago dira, eta hortik hasi gara emaitzak jasotzen. Lehen esan bezala, egin dugu ikasleak sartu berri. Unibertsitatera sartu berri, egin duguna izan da, ikaslei era horretako galdetegia betetzea eskatu. Eta horrek baimendu digu, lehen esan bezala, sarrera profila identifikatzea. Esan dugu ebaluazioa prozesuan kokatzen dugula eta ebaluazioa prozesuan kokatzetik hasierako puntua iruditzen zaigu importantea dela. Gainera importantea da horrek aukera ematen digulako ere egokitzeko daukagun ikasle multzoari, ez? Profil horren identifikazioak zer ekarri digu? Ekarri digu identifikatzea titulazioen araberako ezberdintasuna. Bueno, ikusi dugu baita ere ikasleen arteko ezberdintasunak. Ikasle bakoitzaren datua jaso ditugulako. Baina ikasle multzoak osatuta titulazioka, hor ikusi dugu ezberdintasunak daudela. Adibidez, gradu batzuetan ikasleek euren burua sortzaileagoa daukate, beste batzuetan baino. Profil batzuk gehiago hurbiltzen dira sormenera, beste batzuk izaera eraldatzaile horretara, eta beste batzuk berriz dimentsio kooperatibora. Hortaz, horrek aukera ematen digu, horren arabera ere, gure eskaintza unibertsitarioa ere egokitzeko. Ez? Titulazioen araberako ezberdintasunak identifikatu ditugu, baita ere kampusaren araberakoa. Eta hauek ere kuriosoak dira, ze kasu batzuetan titulazio berberak eskaintzen ari gara kampus ezberdinetan. Baina ikusi dugu,
Bastakitan, kultura, testu inguru, eskualdearen arabera, ezberdintasun batzuk ere badaudela. Eta gero badago, neurri batean, kezkatzen gaituen gai bat. Emaitzek eman dutena da, generoaren arabera ezberdintasunak daudela. Emakumezkoek, ikasle emakumeek edo neskek, emaitza baxuagoak izan dituzte, sormena eta eraldatzeko ekintzailetasunarekin lotuta. Hau da, sormenean eta eraldatzeko hautemateetan emakumezkoek euren burua ez dute gizonezkoek bezain gai edo ikusten. Aldiz, dimentsio kooperatiboan kontrakoa gertatzen da. Emakumezkoak kooperatiboagoak dira edo gutxienek kooperatiboagoak direla uste dute gizonezkoek baino. Datu hauek dira sarrera profilarekin lotutakoak. Hau da, hemen unibertsitateak ez du izan inolako eraginik. Hauek dira datozkigun ikasleak, ez? Printzipioz, datuak datu ez dira kezkatzekoak, baina iruditzen zaigu joera hau urtez urte mantenduko balitz, irteera profilera ezberdintasun hoiekin helduko balira, ba seguruenik hor esku hartzerako eremu bat identifikatuta izango genukeela, ez? Azken batean genero aldetik egin beharko genukeela zerbait hobeto egokitu ahal izateko eta ezberdintasun hoiek, ez? Generoarekin lotutako ezberdintasun hoiek orekatzeko. Bai, dimentsio kooperatiboari dagokionez, gizonezkoek horretan gora egiteko, baina bai alderantziz ere, ba, emakumezkoek sormenean eta izaera eraldatzaile horretan eragiteko. Horrekin jarraituta, eragin proiektutik saiatzen ari gara, erabiltzen ari garen tresnak izatea fidagarriak eta nazioartean ere erabiliak. Zergatik? Horrek aukera ematen digulako, bueno, alde batetik, berme zientifikoa ziurtatuta gelditzen delako, eta bestetik baimentzen digulako, gure titulazioetatik ateratako datuak beste unibertsitate batzuetako datuekin ere alderatzen. Eta zentzu horretan egin duguna izan da, konparatu, ba, estatu batuetako unibertsitate jakin batzuetako laginen emaitzekin. Eta hor, ba, bueno, ikusi duguna da, ez dakit, Euskal Herriko gazten hautemateak oso baikorrak diren edo ez, baina errealitatea da, hiru bueno, dimentsio hoiei dagokienez, altuagoak izan direla Mondragon Unibertsitateko ikasle sartu berrien emaitzak. Gero ikusi behar da, eta hor erronka daukagu unibertsitate bezala, ikusteko emaitza hoiek altuagoak izaten jarraitzen duten ere, ba, urtez urte eta bukaerari dagokionez, ez? Hau, planteatzen dugu ikasleei dagokienez, baina lehen esan bezala ez dugu nahi ikasleengan bakarrik zentratu. Planteatzen duguna da ikasleen testuinguruak ere ebaluatu behar ditugula. Eta horretan ere ari gara. Oraindik ez dauzkagu emaitzak, baina dagoeneko hasi gara ezaugarritzen titulazioak, titulazioetan egiteko moduak, ezaugarritzen zeintzuk diren metodologia, irakasleen esku hartzerako joerak, irakasleen profilak, eta abar. Eta gure ideia da, testuinguruaren ebaluazio horretatik ateratako emaitzak, gurutzatzea ikasleen emaitza hoiekin, eta ikustea ea loturarik dagoen aldagai hoien artean. Eta aldi berean ere, ikasleekin egon nahi dugu, bukaeran irtetzen diren ikasleekin ere egon nahi dugu, jakiteko ze, bukaeran eta ikasturte ez ikasturte, eh? Baina egon nahi dugu eurekin jakiteko euren pertzepzioa zein den apur bat unibertsitatean bizi duten esperientziaren inguruan. Hau da, jakin nahi dugu, balen esan dakoaren ildotik, nazioartera joateak ze ekarpen egin dien, edo ze ekarpen egin dien enpresa batean egoteak, edo ze ekarpen egin dien erronka zehatz batek, edo ze ekarpen egin dien coach edo tutore hoiek, edo
ze ekarpen egin dien agian ikaskideen artean egindako lan kooperatiboak ere, ez? Nahi dugu testu ingurua ebaluatu, jakiteko nola hobetu dezakegun unibertsitate bezala, alik eta esperientziarik esanguratsuena eskaintzeko ikasleei. Bueno, hauek Mondragon Unibertsitateko datuak dira, bai ikasle eta bai testu inguruari dagokionez, baina eskatu dizuegu zuei ere galdetegiak betetzea. Ez dakit kuriositatea, jakinmina daukazuen zuen emaitzen inguruan, baina hauek dira berez agertu direnak, ez? Hor 0tik 7ra, noraino uste dugun ideia berriak sortzen onak garela, noraino uste dugun noraino daukat konfiantza arazoak sormenez konpontzeko daukadan trebetasunean, eta bueno, hor ikusten dut, ba bueno, batazbestekoak lehengo horretan kenduta, ba bostetik gorakoak direla. Gure ikasleen emaitzak baxuagoak izan dira, baina pentsatzen dut, profila ere ezberdina dela, ez? Eurak unibertsitatean sartu berri daudela, prozesu gako bat bizitzeko atarian daude, zuek berriz dagoeneko profesionalak eta zentzurretantik ulertu daitezke datu horiek, ez? Hau, bueno, ariketa simple bat zen, apur bat ikusteko eta hobeto irudikatzeko zeratako lanak egiten ari garen. Gure ideia zein da? Ikustea ikuspegi kuantitatibotik hobekuntzarik dagoen zazpirantz joaten garen, baina hor ere badakigu estela dena erabat kuantitatiboa edo ikuspegi kuantitatibotik ezin dela dena ulertu. Zergatik? Ba, gerta daitekelako 18 urtetik edo 18 urtekin irudikatzea gure burua oso sortzaile bezala, baina behin ulertzen hasten naizela zer den sormena, horretaz hausnartzen hasten naizela, kontzientzia maila handitu eta zentzurretan emaitzak baxuagoak izatea. Hori ere gerta daiteke. Horregatik kombinatzen saiatuko gara kombinatzen emaitza kuantitatiboak baita ere emaitza kualitatiboekin. Eta ja bukatzeko, hau da orain arte garatu duguna, hau da orain arte egin duguna. Badakigu oraindik ere bide luzea daukagula, hau hasi berri besterik estelako. Lehendabiziko erronka daukaguna da izaera longitudinala ematea hartutako datuei. Hau da, urtez urte errepikatzen joatea. Joatea identifikatzen sarrera profilean egon daitezken aldeak. Seguruenik eta lehen apur bat esandakoaren ildotik, gaur egungo 18 urteko gazteak eta hemendik demagun 5 urtera etorriko zaizkigunak ezberdinak izango dira. WhatsApp berriak sortuko dira seguruenik, ez? Gauza bera lehengo mailako ikasle hauekin. Nahi dugu jarraipena eman urtez urte jakiteko gutxienek unibertsitatetik irteten direnera arte, jakiteko profil pertsonal profesional hori nola joan den eraikitzen. Nahi dugu baita ere ibilbide akademikoan eragiten duten aldagaiak aztertzen jarraitu. Zertarako, lehen esandakoaren ildotik, hobekuntza edo hobekuntzarako pistak emateko. Eragin proiektutik nahi duguna da titulazioei informazioa eskaini, euren prozesuak, euren eskaintza hobetu ahal izateko. Eta horrekin lotuta, momentuz mugatu gara hiru dimentsiotara. Lehen esan dugu, kooperatiboa, sortzailea, eraldatzailea. Baina badaude beste batzuk, kritiko-analitikoa, ikuspegi globala, eta abar. Dagoeneko lanean ari gara, eta gure helburua da, urrengo ikasturterako tresna garatuagoa izatea, ez dakit iritsiko garen lehen aipatutako dimentsio hoien guztien ebaluaziora, baina gure ideia bada, poliki-poliki tresna osatzen joatea, ahalik eta argazki errealena izateko profil pertsonal profesional horrena. Eta hemen hitz egiten ari gara eraginetik egindako ebaluaziotik. Baina iruditzen zaigu hau ez dela ebaluazio bakarra. Ebaluazio hau osatu behar da titulazioetatik egiten den ebaluazioarekin. Hortaz, eragin proiektutik datu batzuk eskainiko ditugu, baina gero argi dago tutore, coach, bidelagun hoiek ere badutela zerresana ikasleen profil horren ebaluazioan. Orduan, osagarritasuna bilatzea badagako bat. Eta azken ideia, unibertsitateko kooperatiboa gara,
eta gu kooperatzeko prest daude. Prest gaude. Horregatik iruditzen zaigu Estatu Batuetako datu hoiekin alderatzeko ideia horretatik, ba, interesgarria dela ere egiten ari garen lan hau, ba, beste erakunde, beste unibertsitate batzuetako errealitateekin ere alderatzea, ez? Eta zentzu horretan, ba, bueno, bukatu nahi dut esanez, ba, bueno, prest gaudela, ateak irekita dauzkagula ere, ba, proiektu honetako tresnak eta, ba, beste erakunde, beste unibertsitate batzuetan ere ebaluatzeko. Eta hori zen guztia, Jonek txiera emango dio. Eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko, ekitaldia bukatzeko, adierazi nahi dut Mondragon Unibertsitateak konpromiso bat hartzen duela, Mondragon Unibertsitatea osatzen dugun eta osatzen dugun lankide guztiok konpromiso bat hartzen dugula prozesu honekin. Eta gaur, hemen, gurekin zaudeten erakunde, enpresa, ikastetxe guztiak, ba, nolabait bidelagun nahi zaituztegula konpromiso honetan. Eskerrik asko.